Gipuzkoa bertsotan ekimena izan da Gipuzkoako bertsolari txapelketan aurrefase modun jarri dan zerbait, eta bertan 74 bertsolarik izena eman gendun, eta horietatik 30 Gipuzkoako bertsolari txapelketa oain udazkenen hasiko dan horta salto edo nolabait ere biletea o txartela lortu duzuten. Eta pertsonalki 30 horietatik 27 sailkatzea lortu nun, 2 saio jokatu genitun, bata goizez eta bestea txaldez, ariketa desberdinekin, eta esan dezaket, agian izan zela erregularitatea txartela lortzeko aukera eman zina, bi saiotatik puntuak ez zioz nahiko berdintxuk izan ziren, eta azkenen hor puntuazun gora beragatik aurrea itia suertatu zen. Baina fasez pasatuta, esan leiteke txapelketa, ezagutzen dugun txapelketa nagusi baten antza gehiago hartzen dula. Gipuzkoako bertsolari txapelketa final 8renak die oain, gero final 4 izango genituzke, eta hor sartzen die iaz azkeneko txapelketan lehendabizi semifinalistak izan zienak, eta gero final 4 sartuko die finaleko txartela lortu zutenak, edo finalen kanta zutenak, eta orduan esan daiteke saltoa nabarituko dela, mailako bertsolarik sartuko die, eta entzulen aldetik pentsatu daiteke eskatuko duena zerbait gehiago izango dela, eta orduan ahalegindu beharko gea entzulea ahalik eta gustoen gatzen, eta guk ahalik eta saio txukunen egitea. Final 8renetan 36 bertsolari izango gea, bertan 6 saio jokatuko die, saioko irabazlea zuzenen pasatuko da final 4 eta gero beste 17 bertsolari puntuazioz pasatuko die. Final 4 saio ongo die, lehen esan duten bezala, azkeneko txapelketan finalista izan zienak, Aitor Sarri ikenduta izenik ez tolako eman. Pertsonalki esperientzi berri bat izango da, entzule gisa txapelketa batzuk jarraitu ditut, baina holtza gainen lehendabizikoa izango da, eta nik uste dut nabarituko dela eskolartekotik txapelketa nagusi bat, Gipuzkoako txapelketa salto bat, eta uste dut baitare aurrefasetik final 8 eta baitare salto bat nabarituko dela, eta ordu saiatuko gea jauzioi ahalik eta modu erakargarri eta txukunen egiten, eta bakoitze dakina kantatuz, konforme gelditzen, eta baldin bada holtza gainen disfrutatuz eta gozatuz. Nire aipatu duten salto horren aria, esan diteke udan gehien bat landu duten alorra edo kartzelako edo bakarkako lana izan dela. Horri iruditzen zait, gaztengan pixu heroiko dela teorian behintzat kartzelako lanan, 2 bertsotik 3 bertsoa iruditzen zait nahiko desenteko saltoa daula. Batez ideia eta pelikula guztie antolatzeko modun, 2 bertso izaten dienen, nolabait lehenengoan gauza asko esan daizkezu eta bigarrengoan erremate izango litzeke, 3 bertso darenen aldatu egiten da hor nolabait eskema guztie. Lehenengo bertson ezin dezu pistaren bat eman barraukezu, baina ezin dezu informazio garrantzizkoik eman. Bigarrengoan izango litzeke ideala nolabait pixkat azalpena ematea, eta 3. errematea, baina izango litzeke idealena. Eta gero gainontzeko lanei dagokionez, ofizioak izango die, 3 bertso 8ko nagusin bota beharko diteu, gero beste 3 bertso 8ko txikin, 2 puntu erantzun izango diteu, eta 10ko txikin beste 3 bertso. Eta gero esan duten bezala, hor
diferentzik markatuko dituna nere ustez hasiera baten kartzelako lana edo bakarkako lana izango da, gai bati 3 bertso bota beharko dizkeula. Txapelketa aurreko iganden hasi zan Beasingo saiokin, eta nahi asteburu hontan iganden irailak 27 Lasarte horian tokatzen zait. Bertan kantukide izango ditut Beñat Lizaso, Xabier Zukia, Mikel Artola, Gorka Azkarat eta Maider Arregi. Printzipioz talde polite garela esango nuke, eta ahaleginduko gea kolektibo ere ahalik eta saio politena izaten.